sare sozialetan, baina atzean badago arrisku fisiko eta psikologiko handia. Bai, bigorexien normalizazioa hitz egingo dugu erreportaje berezi batean, gaztengan duen eragin fisiko eta emozionala aztertuz. Hala ere, gaurko saioan gazteei zuzenean eragiten diguten gaiez beterik dator. Unai Baigorri gimnasta artistikoarekin egongo gara. Bera munduko txapelketan brontzezko domina lortu duen kirolaria da eta arrakastaren eta presioaren inguruan hitz egingo digu. Eta platoan Lero Demon rap abeslaria ere izango dugu hementxe bertan, eta berarekin emakume izateak gaur egungo gizartean dakarren presioaz eta identitateaz arituko gara, eta gaurkoan ere noski Ibai gure kolaboratzailea den Leire Silva ere izango dugu gurekin. Bai, badirudi Leire Gipuzkoako herri batean dagoela astero bezala. Kaixo Leire, non zabiltza gaurkoan? Bai, arratsaldeon Ibai eta Sofia, hemen honi Hernanin, nun? Oa gozotegian, bertan daukatzai hemengo arduraduna, Miren Lukas, eta zehoz egiten erakutsiko dira, ze pixuko sukaldaritzan, enaiz oso ona. Bai, Leire, ez da oso sukaldaria. Bai, Leire, oso sukaldaria ona ez da, baina hor utziko zaitugu eta aurrerago... Zuze programarekin, ni barruan joa. Hori da, zuzartu eta ea gaur zerekin harritzen gaituzun. Horretaz eta gehiagotaz gaur gure saioan, Pilpilean. Donostin Jon Insaustik hartu berri du alkate kargua. Bere gobernuaren lehentasunetako bat etxebizitza da, baina ez da soilik alokairuen kontrola bilatzea. Bere legealdian eskariaren aldeko politika garatzeko helburu du. Etxebizitza publikoa eraikitzea eta hazkunde jasangarria sustatzea. Zer diozu honen inguruan, Sofia? Ibai, hemen ikusten den bezala Espainiako alokairuaren bataz besteko prezioa 13,84 eurokoa da metro karratuko, baina Donostian egoera askoz ere gogorragoa da. Bertan alokairuaren bataz besteko prezioa metro karratuko 20,84 eurokoa da. Estatuko bataz bestekoa nabarmen handituz. Beraz, Ibai, zuk lehen esan duzun bezala, gaur egun ia ezinezkoa da Donostian bertan bi logelako alokairu bat lortzea 1.400 eurotik behera. Horren inguruan egoera hurbiletik bizitzeko Inigo Martinez, gure kazetaria dugu Donostiko udaletxe parean. Kaixo Inigo, konta iguzu? Bai, arratsaldeon Ibai alaxe da, Donostiako udaletxe aurrean gaude. Duela 2 aste hemen izan zen alkate aldaketa. Eneko Goiak 10 urtez karguan egon ondoren, Jon Insaustiri pasa dio boterea. Honek erronka handia du aurrean, etxebizitzen prezioa. Donostia da estatuko hiri garestienetariko bat, eta azken urteetan alokairuak eta erosketak gora egiten jarraitzen dute. Donostiar asko, bereziki gazteek, zailtasunak dituzte hiri barruan etxebizitza bat erosteko. Donostiako etxebizitza arazoari aurre egiteko, udalak begiak jarri ditu auditzakular eremuan. Azken urteetan egindako erosketekin udalak proiektu honen erdiaren jabetza lortuko du eta bertan milaka etxebizitza eraikitzeko aukera ikusten du. Horietako asko babes ofizialekoak. Gobernu taldeak uste du garapen honek altza eta ingurua sendotuko dituela gune berdeak, ekipamendu berriak eta enplegua sortuz. Hala ere, oposizioko alderdi batzuek ohartarazi dute planak ez duela arrisku espekulatiborik izan behar eta ingurunearekiko errespetua bermatu behar dela. Dena den, auditzakular Donostiaren etorkizuneko etxebizitza politikaren erdigunean jarri da. Urdulizekoa naiz, Bilbo aldeko herritxo bat, eta Maran bizi naiz pisu batean. Merkatuan dagoenarekin konparatuz, nahiko ondo dago, baina garestia da. Azken finean hilabetean zehar nahiko pasta da. Etorkizun gertu batean ez, eta gainera larun batean EITB-n ikusi genuen berriak eta horri buruz hitz egiten egon ziren eta imposible. Astien zier Donostin eta asteburuetan Gerniken, pisu baten, Amaran. Donostiko estandarrien barruen merketxu, baina
karu da, ez da gitzi. Fez dut uste, ontsi dauen egoerie nahiko txarra da piso erosteko, bai alkilitako ez da una bez, baina bueno, nien ez da geraltzen, sin sueños. Keba, oraindik urte asko falta hortako, igual dekada bat edo. Izugarri altuak, turismoatik eta hola, esango nuke, eta ni bizi nahi zentoki nahiko nuke bizi, oantxe etxe berri batzuk jarri dituzte, baina uste horiek bai garestik izango jala. Gazteek etxe bizitza lortzeko dituzten zailtasunak ez da arazo bakarra. Egoera sozial eta ekonomiko horrek beste faktore bat ere elikatzen ari da. Europan ultraeskuinaren gorakada gazteen artean. Ikerketa batek erakutsi du 27 herrialdetako 25.000 pertsonen artean 16 eta 29 urte bitarteko gizonen 21%ak alderdi ultraeskuindarrak babesten dituztela. Emakume gazteen kasuan aldiz, portzentaia 14%koa da. Europar Batasuneko 5 herrialde populatuenetan hauek Frantzia, Alemania, Italia, Espainia eta Polonian 30 urtetik beherakoek 2019an 2024ko hauteskundetan baino gehiago bozkatu zuten alderdi ultraeskuindarren alde. Espainian aldiz 30 urtetik beherako gazteen laurdenak uste du batzuetan gobernu autoritario bat hobea izan daitekeela. Joera hori azaltzen duten faktoren artean honako hauek daude. Gazteen etxe bizitzagatik, enpleguagatik eta diru sarrerengatik duten atsekabea, politika tradizionalekiko konfiantza falta eta sare sozialen eragina batez ere gizon gazteen artean. Joera honek kezka sortzen du, hau da, gazteen ultraeskuinari ematen dion laguntza handitzeak erronka handia dakarkio Europako demokraziari. Indar politiko horiek orainean eta etorkizunean egin ditzaketen aurrerapenetarako oinarria baita. Gai honen inguruan hausnartzeko Lukeen Ormaetxearekin bildu gara, Arrasateko militante antifaxistarekin. Ikusi ezagun zer esaten digun. Nek uste dute orokorrien gizartie, da bilela eukitzen tendentzia batzuk ultraeskuinera, ero fasismorutz joteko, eta gaztiok gero konkretuki kolpatzen gaitun, ero gaztiongan beragina daukon fenomeno bada. Horren arrazoiek orokorrien gizartiaren tendentzia horrenak, sistema kapitalista krisi baten dauela ni ustez nahiko begibiztaku da, dano konturaketan gara horrena, eta krisi horrek esan gehiago, eragin desberdina ditula ondoren gizartearen gan. Adibidez, gaztiongan konkretuki, etxe bizitza baterako ezintxasunek etxe bizitza lortzeko, emantzipazio aukerak orokorrien gizaki bezala, eta oinarri zen hori. Orduen, pobretze orokortu baten kontestuen, jente bat ikusten dago ere burue umezurtza adibidez, ez daukola adibidez politikariengan konfiantzeko arrazoirik, eta kontestu guzti horretan, fasismoek bere lekue hartu izen da historikoki eta gaur egun nik uste dut hori dela arrazoia. Ez dago nundi jo, ez da moduen ez dago etorkizunik, eta fasismo aukera erreal moduen saltzen da gizartien. Orduen jente batek bere burua ikusten da desjabetute, eta hori da hartzen dagoen bidie, ero hori zen da tendentzia orokor bat historian zierra adibidez. Ni uste darri dagoela ideia ultraeskuindarren ero fasismoaren gorakada batek atzera pauso nabarmenak ditula gizartien. Oin arte historian zierre aurrera pauso desiente mundie, gizarte bezala, jentiaren inklusioen adibidez, ero langile klasaren eskubide politiko, ero eskubide zibiletan bebai aurrera pauso handizeke mundie, eta fasismoaren gorakadak noski, emut ditxula atzera pausuek eskubide zibiletan, kolektibo zaugarri batzun eskubidietan bebai, antolatzeko politika irautzaile bat aurrera eruteko ezintxasunak. Orduen, ni bai uste dut atzera pausu nabarren bat izango zala geure bizitzetan, eta hori demostrau izen da, hor ditu kasu historikuek, adibidez italiar fascista, Alemaniako nazi periode hori, ero ganalaku, eta honetan askatasun kuota altu batzun promesapeien, faltsu edienak eta ostera kondenatzen gaitzula gizarte bezala bizitzera fasismoek erakutzean bezala.
Nik uste dut ziklikue badala, gaur egun kontestu politikoek esarritxago oso zedalako, baina Euskal Herriko historia laburra, gero gizartearen historia labur honek eragutzi dozuro da fenomeno honei, ero tendentzia guzti honei frenue jarteko aukera badagoela, eta hori antolakuntza bidez gauzatzen dela. Hortarago antolakuntza da daukogun arma bakarra, bestela galdute gaz. Ulertu behuna da, komunikazio kanal gehizenak, orokorrien sare soziala dukien eragina bebai, horrei guztia bultzatzen dagoela ideia horrek zabaltzera. Hortarako guzen bidugu, sortu referente batzuk, horrei aurrin gutxiena publikoki, jente batek eragina daukola, aztie gaztetxetatik, aztiek euroazotatik kaletatik, ideia antifasistak zabaltzen kalien. Eta holan gutxinaka lan konprometitu batekin fasismori, ez fasismoari bakarrik frenue jartia, baizik eta fasismo bera suntxitzi izen bida geure helburua, eta hori historian modu baten edo bestien lortu izen da leku batzutan. Herria egin duen ekarpena. Interesgarria izan da Lukeen bezalako gazte baten iritzia ingertutik bizitzea. Eta jarraian... Itxaron, Ibai, lehenengo Leire uste dut itxaroten dabilela. Bai, Leire Hernan inguruan dabil ez da? Kaixo Leire, zer moduz? Bai, Miren Lukasekin nago, oa gozategiko ardurauna. Zer moduz, Miren? Zertan gabiltza? Kaixo Leire, egunon, hementxen, lanian, lasai, eguraldi gaur onarekin, haize pixka batekin, baina ondo. Oain momentuz, masa hartu dugu eta kurasanak iteko dira. Ni moztuko ditut nahi badezu batzuk eta zuke, esku pixkat jarri eta praktika batin. Iruki batin. Erditik moztu. Elkarrizketa, bale? Eta bibelarri hauek hartu eta kanporaka indar pixka batin. Ezu probatu? Leire, venga. Iriki ondo belarriak eta eman. Korte, istutu. Eski ez da? Ni hemen gatuko nahi zaguiten, zuek jarraitu programarekin. Gero arte. Beno, Leire, ea zuk Mirenek bezain ondo egiten duzun, esan beharra dago, masaurreko oso itxura hona duela, ezta? Bai, hor guztien zaitugu, eta hain gu gai ez aldatuta, gimnasta artistikoaz hitz egingo dugu. 20 urterekin, Espainiako gimnasta artistikoaren promesarik handienetako bat da. Madrilgo goi errendimenduko zentroan entrenatzen ari da. Talde nazionaleko kide da, eta dagoeneko nazioarteko podiumera igo da Esloveniako munduko kopan brontzezko domina lortuta. Telefonoaren beste aldean dugu Unai. Arratsaldeon Unai, zer modu zaude? Zuek. Lehenengo galderakin hasiko gara, orain aipatu bezala Esloveniako munduko txapelketan egon zinen, nolakoa izan zen esperientzia? Esperientzia oso berezi bat bezala gogoratzen dut. Izan zen nire bigarren munduko kopa. Igo volumena. Bigarren munduko kopa eta lehenengo aldia podiumera igotzen. Así que oso esperientzia polita, gainera nire aparatu gogokoenean izan zen domina, lurreko aparatuan, eta maila askoko finalean ere izan zen. Así que oso esperientzia polita eta posgarria izan zen. Eta horretara iristeko ibilbide luzea egin duzu segurenik. Nola hasi zinen kirol honetan Unai? Ni 6 urterekin edo hasi nintzen, gogoratzen naiz klaseko kide baten urtebetetzean, ohe elastiko bat zegoela, eta hor barruan neska bat akrobaziak egiten zegoen. Niri ikusi nuen eta berdina egitea atera zitzaidan, eta sentsazio asko gustatu zitzaidan, eta etxerakoan nire gurasoei hori egin nahi nuela esan nien. Orduan, estadioko aktibitate batean apuntatu zidaten, eta gero 8 urterekin edo Arabatxo klubean hasi nintzen pizka bat serioago entrenatzen. Bale, eta, nola ikusten duzu zure burua kirol honetan hemendik urte batzuetara? Hau da, zer erronka dituzu zure buruan edo zer egingo duzu hemendik aurrera? Momentuz, topera entrenatzen, egunero 6 ordu entrenatzen ditugu, astelehenetik larun batera, eta, helburu handiekin, txapelketetara joatea, europeoak, mundialak, eta noski olinpiar jokoak dira helburu handiena. Esan duzun bezala, ordu asko entrenatzen dituzu, baina zer da gehien kostatzen zaizuna zuri fisikoki eta mentalki? Fisikoki eta mentalki alderdi asko daude, biak ere oso lotuta dauden
bi alderdi dira, ze azkenean pues, fizikoki minak, lesioak oso atzeratzen zaituzten gaiak dira, eta pues, fizikoki ere motivazioa edo nekatuta zaudenean zailagoa da topera entrenatzen edo beti erritmo berdinean, orduan bi alderdi horiek oso lotuta doaz, eta lan asko egiten dugu bai mentalki psikologekin eta bai gimnasioan fizikoki. Antzei duzu kontzentrazioa eta presioa batzuetan jakinda lehiaketetan bakarrik saiakera bakarra duzula? Bai, hori asko lantzen dugun beste gauza bat da ere, dakigulako hori txabelketetetan, aparatu bakoitzean aukera bakarra daukazula ariketa horren egiteko. Orduan, entrenamenduetan askotan txapelketeten simulazioak egiten ditugu, beroketa egin ondoren, aparatu bakoitzean saiakera bat bakarri daukagula dakigu, eta ariketa hoberen egiteko. Ariketa kontzentrazio handienarekin, eta, topera igotzen zara aparatura. Jo, Ederki Unai, plazer bat izan da gaur zurekin hitz egitea, eta, zorte handia opaizu zure etorkizunean. Berdin, mila esker zuei. Agur. Beno, orain kirolari helduko diogu eta horretarako Bilbora egingo dugu salto. Pasa den larun batean Euskal Selekzioak Palestinaren aurka lehiatu zuen eta ekitaldiak itxaropen handia piztu zuen 50.000 ikusle inguru bildu ziren San Mamesen selekzioak inoiz jaso duen ikusle kopuru handiena izanik. Lagunartekoaren helburu nagusiak bi izan ziren, batetik genozidioaren aurkako jarrera argia adieraztea eta bestetik Euskal Selekzioaren ofizialtasunaren aldarrikapena berriz mahaigainean jartzea. Futboleko partidua hutsa baino gehiago izan zen, elkartasun mezuak, aldarri politikoak eta keinu simbolikoak izan ziren nagusi. Egun osoan zehar, hainbat ekitaldi antolatu ziren Palestinar herriari babesa adierazteko, izan ere, su-etena sinatu zenetik Israelgo estatuak 100 palestinar baino gehiago hil ditu. Egitaragua ordu batetan hasi zen, Arriaga antzokien aurrean Palestinar kirolariei egindako omenaldiarekin. Ondoren bosterdietan Gernika Palestina gu ere bai eta gure esku erakundeek antolatutako manifestazioa abiatu zen Arriaga plazatik. Eta ordu bete beranduago, Euskal Herriko futbol taldeen zaleek kale jiran hurbildu ziren zelaira, giroa berotuz. Kirolak izan du protagonismoa asteburu honetan. Kaleetan ez ezik, korrika delako gaur egun gaztek duten beraien denbora librean bere aisialdia. Horretarako Manes Perez gure kazetaria dugu kalean. Manes, konta iguzu? Bai, arratsaldeon Sofiate bai. Gero eta gazte gehiago janzte dituzte korrika egiteko zapatillak. Espainiako kirol ohituren barometroaren arabera, runninga da gaur egun herrialdeko kirolik praktikatuena. Biztanleriaren 122 baino gehiago praktikatzen dut maiztasunez. Lasterketa herrikoiek joera hau berrestu dute. Gazteen parte hartzean nabarmen hasi da maratoietan, bai Espainian eta bai nazioartean ere. Sare sozialek bultzada handia egin dute mugimendu honi. Eta adibiderik onena, duela 2 igande izan zen, Behobia San Sebastian lasterketan. Milaka gazte egon ziren gure urteko probarik garrantzitsuenetariko batean. Dudarik gabe, gazteen artean modan jarri da korrika egitea. Korrika egiten duzu? Normalin ez. Bai. Ez. Bai. Igual pasira egitea hartatzen naiz, baina korrika ez. Astean, behin edo bitan korrika egitera noa bai. Gustau ez, baina mendira da jutie paisaia ikustea da bai. Bai, asko, egia esan ere gorputza muitze asko gustatzen zait. Kirola pixkat egitea gustatzen zaidalako eta problemetaz anzteko. Egiten baduzu korrika, nahiago duzu bakarrik edo norbaitekin? Nire ustez igual norbaitekin, zen ez dute egiten korrika, igual pixkat aburrido izaten delako edo, nik gehiago egiten dut saskibaloia edo, izaten dela talde batekin. Bakarrik mutxo kantzuten. Nahiago norbaitekin, ze bestela bideak istoldu zaite zait. Askotan aitarekin, baina bere bakarrik. Uste duzu gazteek orain lehen baino gehiago korrika egite dutela? Bai, nahi utzat, oin deportie da
gehiago iteala da, korrika da, bai. Azken bola honetan, bai, azken trend asko daude guain maratoiak korritzeko, maratoi erdi korritzeko talan, eta orduan usteet guain jendea gehiago daula korriten. Bai, nire ustez bai, orain jende gehiago egiten du korrika. Bai, orain karrera asko ateratzen dira eta horren ondorioz gehiago korrika egiten da. Sare sozialak uste duzu influentza daukala? Agian bai. Bai, nire ustez sare sozialak inzita egiteola korrika deporti egitean nire ustez. Bai, kriston pila. Orain sare sozialak bakoitzaren gustoaren arabera aldakorrak direla eta maite duzun gauzak agertzen zaizkizula. Gaur egun ere zestetzen dira talde batzuk egiten dutela korrika hain artean, eta igual hori animatzen du jende gehiago korrika egitera. Manes, baina zertan ari zara? Bai, aprobetxatut eta korrika egitera aterako naiz. Sobran ditut zapatia pare batzuk, nire behozute platora bidaltzizkizuet eta elkarrekin berotzen dugu. Ados, bai, bidali. Bale, bai, iristar daude, Bai, hemen ditugu, bai, perfecto, joan janzten eta elkarrekin berotzen dugu. Ados. Oso garrantzitsua dela. Bagoaz, Manes? Listo. Bale, kuadrizesarekin asko gara. Bale. Hamar segundu. Bestea. Bestea. Eta nien saltoak. Bale, eta bukatzeko burpees batzuekin. A ber, Manes, baina... Gu zuzeneko jarraitu behar dugu. Bueno, bale, nahi duzun bezala. Jarraituzu burpesak egiten. Bueno, eta orain kirolaren oreka hori noiz hauzten den gai horretaz arituko gara. Horretarako gure kolaboratzailea Arai Maturana dugu gurekin. Kaixo, Arai? Kaixo, eguerdi. Zer erakutsiko diguzu gaur? Ikusi dugun bezala Unai kirolariarekin, kirol munduan izugarrizko presioa izan dezakegula, baina gure egunerokoan ere presio hau nabari dezakegu. Azkenean guztiok presio estetiko eta soziala nabaritu dezakegu. Instagramen, sare sozialetan, gorputz perfektuen irudiak, bideoak ikusten ditugu, eta eragina handia dauka gaur egungo gazteetan. Bai, ni ere ohartzen naiz honta sare sozialak erabiltzen ditudanean eta pentsatzen dut etorkizunean ere kaltegarria izan daitekela, baina Arai, non jartzen duzuzuk fokoa? Bereziki gaur egun gazteek normalizatuta daukate gimnasiora hainbat ordu joatea, indar gehiago izateko, pisu gehiago izateko, eta azkenean hori elikamendu nahasmen bat eragin dezake eta arriskutsua izan daiteke. Bai, ulertzen dut. Eta esan didate, norbaitekin ibilizarela gai honen inguruan hizketan, norekin ibilizara, Arai? Bai, lehenik eta behin Mari Jose Arrutirekin hitz egiten egon gara, psikologo batekin, ikuspegi psikologiko hori hobeto ulertzeko, eta hori argi eta garbi ikusi dezakegu erreportajean. Bai, txibatu didate Donostian ibilizarela akabe psikologoan, ezta? Bai, hori da. Hori da, orduan ondo pentsatzen bazaizu ikusiko dugu. Bai. Irudi fisikoa gero eta pisu handiagoa daukan gizarte honetan, gazte askok gimnasioko gorputz perfektua lortzeko nahia daukate. Baina zenbateraino da osasungarria gorputz perfektu hori lortzeko gogoa? Gaur gero eta ohikoagoa den fenomenoa aztertuko dugu, bigorexia. Bigorexia muskulu masa irabazteko eta gorputz atletiko bat mantentzeko kezka patologikoa da. Adituek ohartarazi dutenez, nahasmendu hori gero eta nabariagoa da nerabeen artean, eta gero eta normalizatuagoa. Edertasunaren ideala aldatu egin da. Lehen, argaltasuna arrakastaren sinonimoa zen, eta orain ikusi dezakegu indarrak eta gihar markatuak direla. Hau garbi eta garbi ikusi dezakegu sare sozialek, influencerrek eta errendimenduaren kultura honek soriontasuna eta norberaren garapenarekin
lotzen dutela gorputz perfektu hauek. Valentziako erkidegoko dietista nutrizionalisten elkargo ofizialaren arabera, nerabeen herena baino gehiago dietan egonda edo dago. Eta 13%ak onartzen du gehigarriak hartu dituela gorputza aldatzeko, gazteen artean normalizatzen ari den jokabide. Fenomeno hau ondo ulertzeko psikologo batekin hitz egingo dugu, eta bigorexiaren arrazoi eta ondorio psikologikoak ondo ulertzeko berarekin hitz egingo dugu. Nola definituko zenuke bigorexia ikuspegi psikologikotik? Ez dela igual pentsatzen bigorexia ere bai arazo mental bat dela, ez? Hori ez, pertsona bat obsesioa handia daukala bere itxura fisikoarekin. Batez ere kezka handia sortzen zaio. Eta ikusten du gehienetan ere bai izaten da daukala distorsioa bere gorputzarekiko, ez? Bere gorputza ez duela ikusten erreala den bezala, baina bera sentitzen da ez dela nekoa. Beraz hor sortzen da obsesio handi bat, jokabide arriskutsuarekin, ez? Orduan pixka bat hortik andoa. Ere bai pertsona hori ez duela egiten nahi eta nahi. Sufritzen ari dela eta ez dela ondo sentitzen bere gorputzarekin. Zer desberdintasun ikusten dituzu beste elikadura nahasmenduekin alderatuta? Beti kontuan izan behar da, lotuta dagoela, irudi fisikoarekin, gorputzarekin eta elikadurarekin. Bi arloietan berdina dira eta sufrimenduarekin ere bai. Pertsona hori sufritzen ari da, emozionalki oso gaizki pasatzen ari da. Bigorexia daukan pertsona batek zer nahi du lortu? Gihar gehiago, muskulo gehiago, gorputza sendotu, handiago izatea, ez? Baina beti lotuta giharrarekin, ez? Koipearekin edo beste zerekin, ez? Beti zerekin, giharrekin. Eta beste elikadura arazoetan beldurra izugarria izatea, granbu bat ere bai hilotzea. Beraien helburua da kontrol izugarria izatea, zer jaten duten eta baita ere zer pisatzen duten. Beraz, zein dan beraien helburua argaltzea. Eta bigorezian alderantziz da gihar gehiago izatea. Nola ikusi daiteke bigorexia gazte baten eguneroko bizitzan? Ja, esaten ari gara pertsona bat ja dagoenan oso obsesionatuta. Horrek esan nahi du, bere egunerokotasuna hor dagoela sartuta, ez? Batez ere, edo ordu asko pasa gimnasioan, isolatzea, ez izatea hainbeste denbora lagunekin egoteko, obsesio hori bihurtzen da lehentasun bat. Orduan horrek esan nahi du, beste arloetan ere bai, hor ikusten dela aldaketa hori, ez? Zer egin daiteke arazoa detektatzeko eta arazoari aurre egiteko, zer egin beharko genuke? Komentarioak egiten gorputzari buruz. Zero komentarioak. Hori oso importantea da. Baina ez bakarrikan jende gazteak egiten ditu, jende guztiak egiten dituzte. Horrek ez du bat ere laguntzen. Baina egunerokotasunean importanteena da hori, eta pertsona bat ikusten bada norbaitek, eta konturatzen bada gaizkiari dela sentitzen bere gorputzarekin, ez galdetu zeari dan jaten, zeari ez da jaten, bere gorputzari buruz ez galdetu ezer, bakarrikan nola dagoen, nola sentitzen den, hasi hortikan. Ulertzen, ez hasi aldatzen, oraindik berak ezin duna aldatu, errespetokin, hitz egin, eta batez ere bai, nahi badu laguntza esan, nahi duen laguntza, edo nola bideratu laguntza, edo hortikan, baina batez ere beti, hasi galdetzen nola dagoen eta nola sentitzen den. Orai, elkarrizketa ikusi ondoren ohartzen naiz, ez dela, bigorexiak ez duela kalte txikia, geroz eta kalte handiagoa ekarri dezake.
esan didat ere bai, beste norbaitekin ibili zarela, ez da? Oraingoan non ibili zara? Bai, Ander Arroiorekin egon gara, entrenatzaile pertsonala da, eta, entrenamendu munduan dauen ikuspegia pixkat irakatsi digu, erakutsi digu, eta hori argi eta garbi ikusi dezakegu erreportajean. Ados, ikusko dugu. Bai. Baina bigorexiak ez dio bakarrik adimenari eragiten. Horregatik, arrasatera etorri gara, eta Ander Arroio entrenatzaile pertsonalarekin hitz egingo dugu. Pertsona askoentzat, ariketa fisikoa ihesbide emozional bezala erabiltzen dute. Zure esperientziatik, hau antsietatean eta depresioan lagundu dezake, eta azkenean ihesbide emozional hau noiz ez da bihurtzen osasungarria. Beti da nik ikusi dut zerbait positibo moduan, eta beti pentsau izan dut alde positibo moduen, motivazio aldetik beti lagundu duz, eta nik uste jentian ganbe nahiz eta igual zeuki lotura handi hori be, hasieratik igartzen da biela onura mental horrek be. Gero esan duzun moduen nun hasten den edo nun jartzen den limite hori faktore asko sartu aldi. Azkenean kirola edo jarduera fisikoa ez da berdina, kirol munduak errendimendua dauke, lehiaketa dauke eta horre emozio asko gestiono behar die. Jarduera fisikoan onura horrek lortzeko erabiltzen duzun prozesua osasuna alde batera guztien dauen, janarixakin edo suplementuekin edo norberangan jartzen den presiño. Bale, ederto. Hobekuntza fisikoak normalean autoestima hobetzen du eta norberaren autokontzeptua ere hobetzen du. Baina batzutan obsesiboa izan daiteke. Nun dago lerro hori? Osasuntzua den kirola eta obsesioa bihurtzen den kirolaren artean? Nik uste dut kirol hortan, lehiaketa hortan, errendimendu hortan, bakoitzak ikusi bidau zergatik, zein dan prozesu horren helburua. Zerbait preparetan badabil, kirol bat, lehiaketa bat preparetan badabil, gestino hortan. Eta norberan ongizaterako bada edo norberekiko lehia hortan badau helburua, baira respetatian eta kalte ez itxian. Egunerokotasun bizitza hortan kalte mentalak ez itxien edo bizitza osasuntzu bat edukitzen. Bale. Eta zelan eragin dute sare sozialak jendean daukan entrenatzeko moduan? Azkenean ikusten ditugun gorputz perfektu horiek motivazioan eragiten dute? Orokorrien baietz. Ez dakit, behitxu zelako ariketa guapua, behitxu zelako, neska honen edo mutil honen edo gorputz eta... eragiten daue eta ez bakarrik estetikan, kirolakin erlazionatutako sare sozialak be, Strava edo Wikilog edo besti, rutak eta honek entrenatu ez dakiz ritmotan, eta nipe bai, eta tengo que entrenar porque... Ez dakit, pike hortan edo kalte edo itxen daure. Zera holko emango zenituzke ariketa eta gorputzaren arteko harreman osasuntzu bat izateko? Estetika bai, baina lehengo zaintza eta erregulartasun bat edo rutina bat helduko dela, estetika heltzen da, ondo entrenetan bada. Gero faktore asko dauzela, janarixa dau, deskantxua dau, osasun mentala dauela, dana lotuta dago, ez da bakarrik entrenamentua eta burdin altzetia eta gauza oso kompletua dela. Gabiltzia zaintzarako, egin bidan gauza bat dela, entrenau bida, injarra entrenau bida, jarduera fisikoen bida, baina beti kontrol batekin eta kalte zitzeko. Eskerrik asko Ander gurekin egoteagatik eta plazer bat izan da. Ikusi dugun bezala, benetako indarra ez dago muskuluetan. Gorputza eta adiberan. Beno, arai, eskerrik asko ikusentzunezkoa gurekin partekatzeagatik eta ikusentzulekin ere bai noski. Espero dut hurrengo astean beste gai interesgarri batzukin etortzea. Bai, hemen egongo naiz.
Eskerrik asko. Bueno, Ibai, uste dut Leire pantailaren beste aldean dagoela guri itxaroten? Bai, Hernanin segitzen du oraindik ez da Leire. Zelan doaz kruasan horiek? Ba ez, oaindikan labean daude, oaindik ezin ditugu ikusi, baino ikus ezagun hemen zer gehiago egiten duten gozategi honetan. Ados? Joi, bai. Beno, Leire oso goxoa ikusi dugun guztia, orain gai aldatuko dugu. Eta orain Lero demon ekarriko dugu, baina bueno, hain iragarkietara joango gora eta jarraian ikusiko dugu elkar. Ez joan azurruti. Ja. Duela 50 urte hil zen Francisco Franco, baina haren itzalak oraindik gure gizartearen hainbat urtetan antzeman daitezke. Zer gertatu da garaiko oroitzapen haiekin? Gaurkotasuna ulertu zein gizartea aztertu nahi baduzu, errealitatearen atzean dagoena kontatuko duzu. Mugagaben gaurko gizartearen erronkak jorratuko duzu. Politikatik kulturara eta historiatik etorkizuna. Gonbidatu bereziak, ikuspegi gazteak eta gaur egungo gaiak zure hizkuntzan. Ostegunero goizeko 10:00 hemen zure telebistan. Barkatu. Nunda bezka? Venga, Leire. Claro. Leire... Azaroaren 20ak programari hasiera emango diogu. Egun horretan, klima aldaketaren inguruko gaia jorratuko dugu eta asteetan zehar aldatzen joango da. Etengabe doa mundua eta gu ere bai. Ostegunean ikusiko dugu. Ostegunero arratsaldeko 5:00 hemen, iko zuzenean. saio hau geurea bezain zuena delako. Beno, hemen gare iragarkietatik bueltan eta galdera dut zuretzat, Sofia. Zuri gustatzen al zaizu rapa? Bueno, interesgarria iruditzen zait. Horretarako gonbidatu berezi bat dugu Gasteiztik. Gurekin zein dugu, Sofia, gaurkoan? Bueno, gurekin hip-hop eta rap munduan artista gaztea denean, genero musikal honetan emakumearen irudia nola ikusten duen eta historikoki gizonezkoek menderatzen duten giro honetan bere esperientzia pertsonalak kontatuko dizkigu. Aurrera, Lero Demon! Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri. Bueno, Leire Zabaleta duzu izena, baina artistikoki Lero Demon moduan zara ezaguna. Hasteko, konta iguzu pixka bat zuri buruz, nola hasi zinen rapeatzen eta zer bultzatu zintuen rapeatzen hastera? Bueno, niri betidanik gustatu zait idaztea eta horrela. Eta txikitatik gustatu zait nola poesia eta horrelakoak idaztea. Eta egun batean pentsatu nuen, musika egitea gustatuko litzaidake. Baina gertatzen da, nik ez dakidala besten, orduan esan nuen, rap egingo dut, ze ez dut hainbeste entonatu behar eta palante, horrela. Zegoen ordan txikitatik ez da? Ni dator gehiago nola idazkeratik eta horrela.
Arrap munduan emakume gaztea zaren moduan, nola hautematen duzu emakumearen irudia eta rola industria honetan? Uste duzu azken urteetan aldatu egin dela? Bai, nik uste dut azken urteetan gero eta gehiago emakume raperak daudela. Baina ere, pertsona batzuek esaten dute nola orain hasi direla egoten eta horrela. Eta hori ezai gustatzen ez da ere, zeren hip-hoparen historian zehar egon dira oso emakume garrantzitsuak. Eta ez bakarrik raperak baizik eta rap jaiak montatzen zituztenak, breakdance dantzariak, DJak eta horrela. Eta egia da, gehien bat gizon mundu bat izan dela, baina nik uste dut ere bai emakumeak beti egon garela hor. Eta posten nau ere bai, orain gero eta gehiago ateratzea oraindik. Ados, zure esperientzia pertsonalean aurkitu alduzu oztoporik edo aurreiritzik traizioz maskulinoa izan den musika estilo batean emakume izateagatik? Batzutan bai, zorionez, rap munduaren barruan ezagutu ditudan gizon gehienak normalak ziren, ez dizkitate gauza rarorik esan, baina bai, batzutan gertatu zait, adibidez, rap munduko gizon bati esatea rap egiten dudala, abesti bat erakustea eta erantzutea tipo, gustatu zait, ez nuen espero, eta dalo, zergatik ez zenuen espero, edo esatea piropo moduan, ez ditut ikusi neskak zu bezalako letrak idazten, eta hori niretzako ez da piropo bat, zeren gezurra da, eta ematen dit sentsazioa askotan pentsatzen dutela, nola emakumeak bakarrik, amodiozko kantak edo horrela egiten ditugula, baina gezurra da, en plan, gai askotariko buruz hitz egiten dugu. Bai, horretaz nahi genuen hitz egin zehazki, oraindik gehiago pixatzen aldu zuretzat, irudi fisiko hori edo letrak eta zure abestiak dute garrantzi gehiago? Nire kasuan esango nuke musika dela nola nire edukiaren garrantzitsuena. Baina, ere bai iruditzen zait, azken finean proiektu musikal batean arte mota asko elkartzen direla, eta dago abesten duen pertsona, baina dago basea egiten duen pertsona, bideoklipa grabatzen duena, portada egiten duena, orduan uste dut irudia erabiltzen baduzu nola zure mezua gehiago nabarmentzeko edo zagarri bezala gauza ona dela, baina zaidana gustatzen da ez dagoenean edukirik eta basikamente gauza garrantzitsu bakarra dela irudia, zeren hori ematen du como vibes de prefabricado. Ados, eta hurrengo galderarekin jarraitzeko, zure ustez nola eragiten du erreferente emakume gutxi egotea raparen edo musika ekoizpenaren munduan horrela pentsatzen baduzuzuk? Zailagoa egiten du, nik adibidez, munduan egon dira emakume asko, baina uste dut zirkulo txikietan, adibidez nire hirian Gasteizen, jendaurrean kantatu nuen lehenengo aldian, joan nintzen kontzertu batera, mikroireki bat zegoela gero, eta gian kantatu zuten 15 pertsona eta ziren 15 gizon. Eta ninengoen super urduri, zeren pentsatzen nuen, orain ateratzen banaiz, eta naiz emakume bakarra, gehiago fijatuko gara dira, edo gehiago nola juzgat epaituko didate, eta nengoen hor pentsatzen egiten dut, ez dut egiten, eta batean neska bat mozkortuta zegoela atera zen, hasi zen rapeatzen, eta esan nuen, motibatu zitzaidan, eta azken finean usten dut oso garrantzitsua dela referenteak izatea, zeren motibatzen zaituzte. Eta baina referenteak aipatu dituzula, nola definituko zenuke zure estiloa? Baduzu estilo zehatzik edo zerri buruz egiten duzu zura bestiak? Ez daki, eta besti bakoitza da nola gauza desberdinak transmititzen dituzte eta horrela batez ere niri buruz eta egunerozko gauzei buruz hitz egiten dut. Eta hori gustatzen zait, nola arte egitea gauza las cosas ordinarias, digamos. Eta nire estiloa da gehiago rap klasikoa eta boom bap, baina ez litzaidake importatuko esperimentatzea, ere bai ditut pare bat abesti de breakbeat eta beste genero batzuk. Eta hori, eta gustatzen zaidana transmititzea da sortzea oso gauza polita dela, eta pertsona guztiak daukagula gaitasun hori sortzeko eta jendeari animatzeko edo zein mutatako artea sortzeko. Beraz, rapa sortzeko prozesu askotarikoa izan daiteke pertsonaren arabera, nola lantzen dituzu zure gaiak? Niri gustatzen zait nola idazketa librea eta horrela, orduan ez dut eskema bat egiten edo ez dut
pilo bat preparatzen, osea, nik normalean bururatzen zait nola esaldi bat, gustatzen zaidana, eta gero esaldi horrekin, azten naiz tiraka eta ateratzen dena. Jo, eta gaur egun sare sozialek eta plataforma digitalak ezugarrizko eztan daute. Nola egiten duzu zuk edukia sare sozialetan? Nola promozionatzen duzu zure kantak? Ez dut, igotzen dut nola istorio bat edo horrela. Osa ez dituzu asko erabiltzen zure sare sozialak, ez? Bai, erabilgarriak direlako eta agian, bai, gustatzen zait abesti bat grabatzen badut sare sozialetan igotzea, jende gehiago entzuteko, baina ere bai iruditzen zait sare sozialak izan dutela nola oso eragin negatiboa artisten duten ekoizpen prozesuan. Zeren azken finean, gaur egun dago nola sobreinformazio pilo bat, eta dena joan datortzen da super azkar, eta hori presionatzen ditu artistak eduki berria egitera denbora guztian, zeren bestela, pertsonei azten zaio. Hori, informazio asko dago, eta azken finean, adibidez, album oso bat oso pertsona gutxik entzungo dute. Baina reel batean dagoen abesti zati bat, pertsona gehiago entzungo dute. Orduan nik uste dut hori presionatzen dituela artistak, ze sentitzen dute denbora guztian zerbait igo behar dutela, naiz eta ez oso nahi izan edo zeo zer, eta ni gehiago dut nola gauzak poliki egitea. Super interesgarria izan da esan diguzun guztia, hau izan da elkarrizketaren amaiera, baina oraindik sorpresatxo bat dugu ikusentzulentzat, baina gerotxoago ikusiko dugu lehenago. Leireekin konektatuko dugu berriro, nola doaz croissant horiek, Leire? Uste ja presa dela, atako ditugula betik? Atera. Lasai, mehin guanteak, ze bestela igual errengo naiz. Ikus ezaguna behar ja ingo dauen. Bai? Irudi baietz. Zelako pinta ona, Leire? Bida pinta ona. Pena bat, Hernani aretxabaletatik nahiko urruti dagoela, ze bestela eramango dituzio probatzeko, baina guaingoz netzeko gatzoia. Gu hemen gozez gelitzen gara eta, oain zer dator, Sofia? Eskerrik asko, Leire, eta, eskerrik asko, Leire, programa amaitzeko, lehen aipatu dudan sorpresa daukagu zuentzat, orduan aurrera lero demon eta disfrutatu, urrengora arte. Eskerrik asko. Llámame luego, búscame a deshoras, atascada en el juego, estampado la consola. Como Indiana Jones corro delante de la bola y si me atrapa estoy jodida, así que le meto suela. Que sea mal de muchos no me consuela. Unos me dicen paciencia y otros que esperar te desespera. Yo lo echo a suertes para ver si cuela. De momento sigo viva y también casi entera. El ruido de afuera me da de entera, me da flojera ponerme en fila para ser primera. Suéltame las cuerdas, sáltame a la comba. Loca y cuerda, te lo digo en broma. Yo nunca piso la tierra del todo, lo escribo y lo borro, lo canto en un corro. Tú no me traigas palabras sin fondo como un loro, juégate algo. 5 grados, baja la chamarra, aquí somos frías hasta en invierno terraza. Y yo soy muy mía, mejor no hagas caso y pasa. Solo estaba de pasada, desfasada. Y 5 grados, baja la chamarra, aquí somos frías hasta en invierno terraza. Y yo soy muy mía, mejor no hagas caso y pasa. Solo estaba de pasada, desfasada. Y 4 AM, ritmos alterados, debería dormir pero sigo aquí fumando. La ventana abierta y de fondo se escucha algún altercado, risas y cristales rotos. Mi cama está ardiendo, me pesan los párpados. Estoy perdiendo el tiempo, baby, estoy tirándolo. En el barrio hay ventanas con luz en la habitación. Me pregunto qué coño hace esa peña que está como yo. Y me da igual la verdad, soy más de noche, no te voy a engañar. Ver la calle vacía a veces me hace sentir paz. Y otras veces pienso, vaya mierda de ciudad. Pero da igual, no pasa nada. Solo algo de compañía, 2 latas de pintura y 2 latas de birra. Menos droga y más amor de mis amigas.
más diversión y siempre menos policía. Y 5 grados, baja la chamarra, aquí somos frías hasta en invierno terraza. Y yo soy muy mía, mejor no hagas caso y pasa, solo estaba de pasada, desfasada. Y 5 grados, baja la chamarra, aquí somos frías hasta en invierno terraza. Y yo soy muy mía, mejor no hagas caso y pasa, solo estaba de pasada, desfasada. Yo